www.radiomoja.info. Unibertsalaren eguna den honetan, kalera atera gara Iruña, Gasteiz eta Baionan. Eta zapikateak eratu ditugu helburu batekin. Pertsona ororen eskubide guztien errespetua, aitortza eta ezarpen unibertsal eta eraginkorra sustatu ditzaten. Euskal preso politikoen senide eta gertukoek zapikatea burutu ditugu. Zapiari helduta, gizakateak osatuz, zeren Frantziar eta Espainiar estatuek oraindik aplikatzen duten salbuespenezko espetxe politikak, hain justu presoen dispertso eta urrunketak gure eskubideak urratu egiten dituelako. Gure segurtasun propiorako eskubidea, osasun eskubidea, trato anker eta ez gizartearra ez jasotzeko eskubidea, gure bizitzan, familian, komunikazioan esku hartze arbitrarioak ez izateko eskubidea, gure senideekin lotura mantentzeko eskubidea, diskriminazio ororen aurkako babes eskubidea, kontrapartidarik gabeko eskubidea dira haue guztiak. Baina zoritxarrez, Frantziar eta Espainiar estatuek duela 30 urte dispertsoa abian jarri zutenetik, izaera unibertsala kendu diete giza eskubidei. 30 artikuluz osaturiko enuntziatua osatzen du giza eskubideen aldarrikapen unibertsalaren deklarazioak. Herri eta nazio guztiek izan beharreko jomuga legez, bai norbanakoek eta bai erakundeek, eskubide hauen errespetua zein askatasuna eta hauen aitortza eta ezarpen unibertsal eta eraginkorraz sustatzea du helburu deklarazio honek, Nazio Batuen Batzar Nagusiaren arabera. Euskal gizarteak, Euskal Herriko instituzio zein erakunde politiko eta eragilek salbuespeneko espetxe politikaren bukaera askatzen dute, baina oraindik ere euskal preso politikoen senide eta gertukoek modu zuzenean pairatzen ditugu politika ankerraren ondorioak. Ez aia xola gu baliezko biktimak izaten jarraitzea. Adin txikiengan dispertsoak modu bortitzean eragiten duena ez dute onartu nahi. Berdin zaie presoen guraso eta gaixori dauden senideak bisitari gabe gelditzea. Gauzak horrela, estatuek ez dute zilegitasunik gaurko aldarrikapen unibertsala ospatzeko. Kontrapartidari gabeko gure eskubideen errespetuaren alde lanean jarraituko dugu. Salbuespeneko espetxe politika mantentzen duen arduradunak salatu dugu aurrerantzean ere. Gaur giza eskubideen aldarrikapen unibertsalaren egun honetan egin dugun bezala eta gaurko eguna zinez ospatzeko baldintzak lortu arte euskal gizartearengan mantentzen dugu konfiantza osoa eta euskal gizartearekin bidea egiten jarraituko dugu. Etxean eta bizirin nahi ditugu. Euskal presoa! Etxera! Euskal presoa! Etxera!